egun garrantzitsu bada guretzat, azkenian aigea gaixotasun bat tratatzen ez, eta la persona es indispensable, tenemos que tener esa sensibilidad. Ekainan 7 laugarren martxan minbiziaren aurka Ibarren ospatuko dugu, eta prentsaurrekoa ondoren, deialdi hori irekita dago, apuntatu ez den jendea animatzeko apuntatzea, eta horretarako toki desberdinetan daukezu aukera, bai jubilatutan, gure egoitzan, Ibarreko egoitzan, Amañas Lakainan, eta baita Rock de Sporten edo enmartxacontraelcancer.esen. Martxa honen helburua da, paziente onkologikoak eta familiarrei egun emotibo bat lortzea, beraiei protagonismo ematea eta ez daudela bakarrik ezagutzera ematea, ez? Eta orduan horretarako ibilbide hau, 3 kilometrotako ibilbide hau sortu dugu, Eibarreko kaleak zeharkatuko ditugunak, Untzaga plazatikan hasita eta Untzaga plazan amaituko dena. Eta esan bezala, deialdia irekita dago, bai umiak, bai txakurrak, mundu guztia gonbidatuta, eta Eibarreko kaleak berdeztendatzea da helburua.